Kaixo guztioi, Kimigorri proiektua aurkezten dugu. Robotekin automatizatutako fabrika kimiko bat da, elementu kimikoak dituzten ontziak ibilbide batean zehar garraiatzen dituen. Helburu zehatz batekin, jodo erlojuaren erreakzioa lortzea, hain zuzen ere. Proiektuaren helburua, sistema automatizatu oso bat diseinatza izan da. Disoluzioak era arin eta zehatzean mugitzeko, industria kimikako benetako prozesuak simulatuz. Kimigorrin, 3 gune bereizten dira. Laborategi gunean erreaktiboak prestatzen dira, gero robotek erreakzio gunera eramateko. Fabrika erdialdean erreakzio kimikoa ematen da, eta azkenik beste robotek lortutako disoluzioa biltegira eramaten du. Robotek programatutako ibilbide bat jarraitzen dute, eta honako ekintzak egiten dituzte. Gurutze bidea detektatu, ontziak hartu eta erreakzio gunera garraiatu, disoluzioak nahaztu, ontziak irauliz, eta azkenik ontziak dagokion tokian utzi. Robot bakoitza disoluzio kimiko batekin doa. Honek antolaketa eta zehaztasuna eskatzen du. Gaur egun industrian hau erabiltzen da, arriskuak eta akatsak murrizteko. Kimigorriren bihotzean iodoaren erlojua izeneko erreakzioa gertatzen da. Potasio iodura eta sodio disulfatua nahaztuz. 0,12 molarreko kontzentrazioa duen erreaktibo bakoitzaren 10 mililitro nahaztuz, erreakzio denbora 10 segundutakoa da gutxi gorabehera. Baina fabrika kimiko baten disoluzio kantitate ezberdinak fabrikatzen dira. Zer gertatuko da erreakzio denborarekin kantitatea bikoizten badugu? Laborategian, frogatu dugun bezala, erreakzio denbora ez da aldatzen. Eta erreaktiboen disoluzioen konzentrazioa aldatzen badugu, zer gertatuko litzateke erreakzio denborarekin? Gure esperimentuen arabera, orduan bai, erreakzio denbora ere aldatuko litzateke. Konzentrazio bikoiztuz gero erreakzio denbora izugarri txikitzen da. Egindako frogen ondorioz erreakzioaren denborak funtzio esponentziala jarraitzen duela esan genezake. Fabrikaren diseinua egiteko SketchUp programa erabili dugu, bai zirkuituaren zirriborroak egiteko eta bai 3D inprimagailuan fabrikatutako objektuen diseinurako. Adibidez, prezipitazio ontziak eusteko euskarriak, erreakzio guneko platera eta dekoraziorako objektuak. Ekiztu laser makina ere erabili dugu fabrikako kartelak egiteko eta egurrezko piezak mozteko. Kokatzeko, proiektu honek robotika, programazio, diseinu eta kimikaren arteko erlazioa ulertzen lagundu dio. Eskerrik asko zuen arretagatik.